Aurten ere, hirurako ikastolak, 9. urtez, Ñañarri Rally Sprinta antolatu dugu. Ekitaldi hau egiten dugu, bueno, justu orain, ezkerretara dakagun eraikin honetarako, eta egunera begira, eskertu genuke, etortzen diren guztiak ba, gozatu dezatela, eta bide batez, errepideetan dauden komisario eta arduradunei kaso egitea, eta alik eta egun egoki eta politena disfrutatzea. Bueno, aurten dakizuen bezala zirkuito berri badago hau. Bere ezaguarri nagusienak bueno, kurba itxi desiente ditula, malda desiente dauke, eta bueno, zirkuito honek printzipalki hain kurba itxi egokita, ba, kotxe txikiei igual bueno, errestasun gehi emango izkiei kotxe ahondien gana gerturatzeko. Ez dakigu exactamente ze gertatu lehiken, aurriko urtekin konparatuta zirkuito oso ezberdina da. Eta ikusiko dugu, a ber, eguna espero dugu ondo jungo da. Mesedez, komisario ikasu egitea oso garrantzitsua da, bizilagunak ez molestatzea ere bai. Eta denun artean espero dugu, egun ona atreko zaigula. Nere gustukoa izan da, zatio pentsatzen nona baino gora gutxigo egiten do, aldapage gutxigo dago, ni pentsatzen nona aldapage egongo zela, zatio esan zidatena ere liburuz, baina bueno, gustokoa. Gero dauzke zona pixkat motelak, eta gero dauzke beste batzuk pixkat azkarragoak, nire gustuko gehiago direnak. Baina bueno, generalean nahiko ondo. Ni apotxetan nuke, ba, jake zirkuito berri dan, da ukizuko bizilagune denei di, eskertu nahi nuke, guaduat eman dizkioen errestasunan gaitik, hau antolatzeko, eta ere bai eman diguen laguntza gati, zaitik laguntza asko eman digue, ba, nahi zaparkaleku gutzi, beste lan gehi hori indituen, bizilagunekin, da izan ez, da zeat, mendiken ba, hori eskartu nahi genuke egindako lanakin, da horrela.